zein bet eta denpore aurrera gehiago urteatan ikusten dugule alergi gehiago. Eta alergi gehiago da, o leno ez ginen enteratzen alergi horiek genitunik, edo... Basiur baiet, geuse biek, gertatzen direla. Alde batetik, badio, bueno, eta alergia zen moten duzko, azken baten zer da, horrelako katarro, sudurreko... Mokera bat, atxisak, arnazak, ez da geho jende gehiago... Jende dakana, nola esatea, asmak eta historik eta lako bakillo sufritzeu, ez da? Hori da, baina gertatzen dana da, batez bezan duzune, Joseba. Orduen, gaur egun horri sintomak hor dagoz, eta zein be jente euren alergiarekin egongo ziren hon azkenengo igual 20 urtetan, eta, bueno, pentsatuko horien sarriten horlako katarroak eta diezela, naiz eta ez sukarrik izan, ze sintoma pardinet dire, katarro bat eta alergi batek emoten duzgun, polena sortzen danean, gure gorputzera heltzen danean, beti arnaz bidetik joango da, eta arnaz bideen emoten duzgune da, sintoma barriñek virusa bezalagoak. Hori da, hori da. Orduen sarriten horrek despistatu egiten du pizka bat. Bai, ez du, katarrokin gabe, eta udaberri guztiak katarrokin pasaet, hori da igual alergia puntxo bat kasula, ez da? Hori. Eta hori, jente askongo da horrela, eta klaro. Eta nola ekiten dia hori, nola kudiatu behar dia, musukuak inatea berdeu, edo... Dakigune, da Joseba, horregaz ima dugune da batez be, argitu, ila behar. Hori alergidan, esan duzunero, katarroakin daukan. Eta ikusten badugu zo, sukarrik eta ez daukat, eta beti gertatzen jazta gutxikora bera. Sasoi hontan, hori, inguru horretan, sasoi horretan, beti zer ime dugu. Medikoana joan, kontatu berari, nahi me dugune beti fro batzuk jakiteko. Eta orduen gure tratamentua beti izango da, klasiko esaten dana beti, ikustea zer gertatzen da nor. Azken baten gure gorputzak ematen dozkun erantzuna da hori. Ze hor sortzen dira halako aldaketak, histamina esaten duen agenteak. Histamina, hori elementu kimiko bat hor gure gorputzak babesteko sortzen duena. Eta babestu baino gehiago zeiten dagoen, Joseba. Egiten dozkune sarriten da gure gorputza alertan ifini. Eta orduen moteozku gure mukua, moteozku gure doministikoak, moteozku horrelako... Gauza hori danak ateatzeko egitetu gorputzak, ez da? Hori da, horretarako behar dugu. Eta orduen, zeiten dugu antihistaminikoarekin, egiten dana da batez ere... Bai, tapatu baino ezendatu. Hori, ezendatu. Eta hori asko ibiltzen da. Eta hori, adibidez, Bidal, alda zendatu? Alda alergia bat zendatu? Gaur egunean bai. Gaur egunean baitu. Zer ukin behar dugu? Beti, dakigune da alergia zerrikusia daukala immunitatearekin. Immunitateak gure babesak. Pizka sartu behar dio gorputzai. Hori da. Kudeatu alizateko, ez da? Hor gertatzen dana da, momentu horretan egoten dala gure gorputza pizka bat kalduta. Da bera pestan dugu hor arriskoa daukala. Daiten duguena da babestu barik, kontrako gorputzari. Da orduen hasten da, holako erasoan ifinten dugu gure gorputza, eta eraso horrekin sortzen dira momentu horretan gure erantzunak alergiarekin. Eta orduen tratamentuak sarriten espadugu antihistaminikorik hartzen, zaten duzku, bueno, guk babesari tema dutzut kontrako, haiko dutzune da bruet, engainatzen dugun pizka bat. Eta joaten dira... Immunitate hori bila, ez da? Bakunak eta esan duen ifintzea zer da, besterik dosi txikiak. Dosi txikiak, gorputza garrabatu alegin, eta ez diela okinon erantzuna. Defentza horiek eukitzeko, ez da? Hori, joan ditezan pizkanak abizanak. Hoizengo litzike tratamentu gorregunean zentzuna deukatena batez be tratatzeko orduan. Eta beste izango litziteke sintomak ezagertzeko orduan. Baina arazoa da gure sistema immuneana, gure defensearena. Eta adibidez, hau guztia ni pentsatzen deke azkenengo hamarkadetan bai, aurrerakuntza asko dengo ziala, ez da? Pentsatzen ez dakit guain dela 50 urte, pentsatzen ez etziala ongo gaur egun dian tratamentuak eta izan horiek, ez da? Duda barik, horrik euse guztie beti aurreratzen joaten dira urterik urtera gainera. Tratamentuarekin alde batetik eta beste batetik azelako frobak eta azelako erantzunak gure gorputzatako. Eta gero, badaude alergia batzuk, kudeatu aldianak, beraiekin bizi aldianak, baina beste batzuk, iaia beste barrio eramatia ez da? Osea, nola anafilaxia bat harrapatzen dezu, ezin dezu arnazik hartu. Hori. Zen maia desberdin daude? Hor daukagune da batez ere, azelango erantzuna gure gorputzak. Ez dakiguna da, zagetik pertsona bat zuri, esaten dana, alergia batek, gelditzen da, holako mukuak eta holango katarroarekin sarriten, eta purbet, beste batzutan, asmea sortzen duela ere, eta hori behar arriskua deko, baina jarraitzen badeu dinamika horretan, beste pertsona batzuri, ez da gelditzen hor. Jarraitzen du erantzuna,
eta gorpuz guztiko erantzun efinten dugu gorpuz guzti alertan. Lehenengo direz gure babesak ordagozenak, gure asala, gure esaten dena mukosak, horrek izango dire, baina sarriten hor bakarrik ez da gelditzen. Erantzuna jarretzen dugu, barnera joaten. Barruan dago, biriketan, hori. Horregaiti edozein tokitan alda. Eta ez dakigun orain dino, segiti pertsona batzuk gelditzen diren. Hor, holango geuse harina, geuse makalagua, eta beste batzuk uste esan dozune, oso larriak, eta hor direla. Iribili berduela, beti nola adrenalinakin gainean, zoze gertatzen bada larria, ez da? Azken baten zertarako da hori, besterik ez da, hori erantzuna, gorputzarena buelta emateko eta berriro bere toki eramateko. Ze azken baten esan dugune, gaixotasuna zein de gure gaixotasuna. Gaixotasuna besterik ez da geuse bapaino. Gure sistema immunea, gure babes sistema. Gripe bat eukagunean, horre sistemak, zeiten duzku, babestu, da gripearen aurka joaten da. Momentu honetan, hartzen dugu horrelako polena hori, da gorputzak hori polena, berak ikusten dio. Esategu, ez da hola ondo bere gorputzian, ez da? Hori da, orduen diezu, soratu egin da, pizka bat gure gorputzak momentu horretan zein dugu, galdu dugu bere tokia. Da horrela da, ze babestu barik egiten duzkune da arrisko ifini gure bizitza.